eskerrik asko etortzeatik. Horrena batez, pixkat azaltzeko, hemen gaude, hau da, Agerrazpiko eremua, eta hemen datozen astetan Aguruzak, obra batzu hasiko ditu, berez Agerrazpiko lur eremua Aguruzana da, eta etxiak aurreikusita baldin badaude, aurrez urbanizazio lanak ditu. Eta urbanizazio lan horiek hain zuzen hemen Anerrekan gauden eremu hontan hasiko dira. Datozen astetan ikusiko dauze garapen izaten, baina bai nahi duguna da pixkat Inigo Segurolak eta lur paisagistak indue proiektu honen exekuzioa, behaiek bideratuko eta gero Inigo azalduko pixkat zertan datzan, baina honekin batea bai esan, udaletxetik da lur paisagistakin da Inigokin da elkarlanian, nahi gehala azken finean Anerreka guztia kontun hartzen. 6,5 hektareako eremu bat izango ditzake hemen Anerreka markatzen da. Eta azkenien dela, Usurbilko herria dakan sekulako naturgunia, sekulako altxorra herrigunean bertan. Orduan nahi dugu, ibalioan jarri eta nolabait eundartu. Nik uste Inigo gaztan dut egula Bai, eta, pixkat esaten zen hildotik, nolabait, hemen Agerrazpiko eremuntan egin behar den interbentzioaren ulermen bat eukitzeko aurretik egin zan olako hausnarketa orokor bat, parkearen osotasun guztia kontuan eukita, Anerrekako parkea 8 metro lineal ditun parke lineal bada, estua, zabaleran 100 metro, 130 metro inguruko zabalera du, alde batean maldatxua, erditik herrialdea parte bat egokitua do, beste hau egokitzeke dago, baino bere osotasunean plangintza jasotzen duen moduan, sortzen da Usurbilako Jesucristo ondare natural bat, Errekaren inguruko ekosistemak nolabait beste itulako, aurretik indako interbentzioak ja nolabait bertan dauden ariztiak eta altzadiak ja mantentzen ditu eta respetatzen ditu, eta helburua da horrekin aurrera egitea, Udan egintzan hasierako hausnarketa hortan, parke osotasunaren hausnarketa hortan ikusi izan nolabait bazeudela akats puntu batzuk, puntu beltz batzuk, ziala nolabaiteko parkeak eta errekak parketik alde egiten duenean hor aurkitzen dugun oztopoi edo barrera hoi, oditua dago errekaren irteera, eta nolabait iristentzea horruntza eta ez da bate itxur oso gertatzen dena. Gero bestetik ikuste genuen, horako parke lineal baten, jendearen mugikortasuna eta paseoak bideratzeko, bideak gaur egun joan etorria bide berdinetik egin beharra du, Orduan nolabait ondo legokela bide horri jarraipen bat ematea eta joan etorria bide berdinetik egin beharrean, nolabaiteko 8ko zirkuito da sortu hori osatuz, Eta justo 8ko infinitu simbolo horren erdigunean, daukau bideak zarkatzen duen gune hori, da parkearen estutasun handiena gertatzen den gune hori, gune neuralgiko bat, eta nolabait hor baita ere, interes bat nolabait proposatzen zen. Hiru interes puntu aurkezten dira parkearen osotasun hortan, eta bidearen itxitura hori dana zirkuitua isteaz aparte, bi ertzetan nolabaiteko interesgune batzuk sortu, eta erdegunean beste interes puntu bat sortu, Bukaerako interesa, izango litzateke pasarela baten bitartez, errekan gainetik zeharkatu, beste aldera pasa, bueltatzeko, eta hor planteatzen ari dan zubila eta inguruan egingo litzateken landaketak, nolabait egingo luke, bukaera ez duin hori nolabait goraipatu eta berdetu, Erdiko gunerako egiten den proposamena da, hor urputzu bat sortu, hor gelditzen da nolako rebuelta txiki batean, horrek dakartzkin, onura bisualak eta ekologikoak kontuan eukita, Eta gero, Agerrazpiko eremuntako, baita ere, beste garrantzizko puntu bat planteatzen da, hemen bado erreka txiki bat, erreka nagusiari lotu egiten zaiona, orduan hemen dauden bambu hauek nolabait kenduta, eta parkearen linealtasun hori goraipatzeko, barrera fisiko hau kendu, eta bertan, uraren erreka txiki honen, jolasgune bat bezala hor planteatzen da, erreka hori kontuan eukita, errepide bat planteatzen da baita ere hor dagoen nukleo hortatik goruntza, bide honek, parkeako bide izango dan bide honek gaur egun daukan trafikoa nolabait desbideratzeko eta soilik oinezkoena izan dadin eta ez koexistentziko bide bat. Eta gero hor bukaeran planteatzen dena da, egoteleko leku bat, mailak, aulkiak,
eta arizti soildu bat, ez trinko bat, ez baso trinko bat, baizik eta aritza kontuan eukita, berez ja beko partean aritza da zuaitz nagusia, aritza da daukagun zuaitzik eskuzabalena, ekologikoki, aritza baino Euskaldo ganoik ez da oso arbola, nire da gehien gustatzen zaikien arbola, eta gehu daukan eskuzabeltasun hori bizi asko babesten durako bere gerizpean, ez? Eta orduan ez da ornamentalki ez da olako ekarpen berezirik egiten, baizik eta dauden balioak nolabait goraipatu, dauden akats, dauden esiak eta oli eta itxiturak eta dauden zaborrak kendu, eta leku garbi bat, mai gune horrekin eta erreka honen bambu hauek kenduala sortuko litzateken interes gune hori kontuan eukitaz. Inigo kinduen azalpen honekin, aburuzak esan bezala eremu hau ejekutatingo luke, gainuntzeko eremua idazten nahi da proiektua, orduan udazkenian asmoa dugu herri mailan aurkeztu, eta hor ekarpenak eta jasoko genituzke herritarranak, eta martxan jartzen.